Daia Pude Fabregas, bipek taldeko txirrindularia gaur, irabazle seguran, zorionak. Karrera aldaketa, zeren golioen agatika, eta, bueno, bi aldiz zerentik eta minaztik oso gogorra, baina taktika hoberena da, hasieratik jotzera, ez da? Bueno, egia esan ez nuen inolako teknikarik, eta egin dudan bakarra izan da, pixkatxo bat jolaste, eta aurrera jarraitzea. Aha. Irratian, bazenukan irratian ez da, eta zer esaten zuten irratiatik, normalean diferentzia 30 segundu eta, bueno, zer entzun duzu erretitik? Eski non deskonektatuta, orduan ez dute ezerrez entzun, eta negoen kotxearekin hor eta motoekin galdetzen ratu osoan, eta hori esaten zidaten, venga, 25 segundu, 30, eta ni jode bakarrik hori, baina, bueno, azkenean, batera dugu bai. Mina ezmendatzea, sorpresa txiki bat izan da, 3 kilometro, baina gogorragoa, ez da? Ui, sorpreson. Bazen kriston aldapa ez dela inoiz bukatzen bai. Baina, bueno, listo, egina bai. Zorionak ez da ezkerrezu. Mila eskera, jo.